Ari garen unean gaueko 12ak izateko 3 minutu falta diren honetan, Salaberriak eta Larrazabalek Amurrion jokatu duten buruz-buruko B serie txapelketako lehen finalerdiaren analisi egingo du pronostikoak betez. Iker Larrazabal da buruz-buruko B serie txapelketako lehen finalista, Salaberriari 22-8 irabazi ostean. Gogoratuko dugu batetik Salaberria multzoko lehena izan zela hain zuzen ere Egigureni azken jardunaldi horretan irabazi ostean. Larrazabalek berriz senarren aurka norgehiagoka klasikoa edo erabakigarria jokatu behar izan zuen, Aixa atera zuen aurrera eta horren ondorioz gaurkoan nor gehiago izan dira. Hasiera oso ona izan da Salaberriarentzat, ongi sakatu du, piloteoan ere fin ikusi dugu eta horren ondorioz 7-2 aurreratu da. Larrazabal deseroso ikusten zen kantxan, askotan gertatu izan zaio ez, oraindik ere Salaberria ere gaztea da, baina Larrazabalek urte gutxiago daramatza profesionaletan eta oraindik ere tarteka kostatzen zaio ez norgehiagoketan sartzea, eta 7-2 horretan pixka bat sortu da zalantza hori edo, hala ere zuzenean usatu ditu eta 12-7 emaitzarekin iritsi da lehen etenaldira. Horren arrazoia zein, pilota aldaketa, pilota lurrean iristatzen zen pilota bat atera du, bere ezaugarrientzako hobea eta sakeari ere etekin ikeragarria atera dio. Larrazabalen inguruan gainera aipatu behar da, azken urte honetan behintzat sekulako gorakada handi xamarra egin duela buruz-buru. Orain artean binaka maila oso honean ikusi dugu, lauterdian ere hain zuzen ere jokatu zuen, San Fermin torneoan Urrutiko etxearen aurka norgehiagoka bat, naiz eta galdu norgehiagoka ona eta duina egin zuen, lauterdian ere nabarmendu da Larrazabal, eta orain buruz-buru ere nabarmendu izana, behar bada orain artean bere ahulgune nagusia izan den modalitate honetan, beretzako ere oso garrantzitsua izango da, pixkanaka pilotari bezala ere osatzen ari delako Iker Larrazabal. Eta 12-7 aurrera jadan norgehiagokak ez du kolorerik izan, Larrazabalek bere abiadurarekin Salaberriak gainetik pasatzen jarraitu du, horrez gain sakeari ere berriro ere etekin ikeragarria atera dio, eta hori esek izan dira Larrazabalen garaipenaren gakoak, azkenerako 22-8, gainetik pasa zaio, eta Larrazabalen inguruan gauza dezente aipatu behar dira. Batetik, nondik zetorren, hau da, lehen mailako aurrekanporak eta jokatzeko aukera eman zion Baikok, bertan Peñaren aurka izan zen Bastidan, erraz galdu zuen, Peña askoz ere gehiago izan zen, hor noski kolpea hartuko zuen Iker Larrazabalek, baina gerora B serie txapelketa honetan aukera eman ziotenean, aukera hau erki baliatu du, txapelketa ongi hasi zuen, ongi jarraitu eta azkenerako finalean da. Horrez gain, gaur Amurrion jokatu du, askotan herrian jokatzea ere ez da erraza izaten, zure jendearen aurrean, zure herritaren aurrean, baina hala ere bikain erantzun du eta hori nabarmentzeko zalantzari gabe. Hauxe beraz esan beharrekoa, Larrazabal da B serieko lehen finalista, hurrengoan gehiago izango zu, bitartean ongi izan, agur.